Kaixo artistak, hemen gaude bosgarren mailako irakurketa bat, aurrera eramateko, ze truko ikasi alditugu irakurketak hobeto ulertzeko eta disfrutatzeko. Hemen nago, zuei laguntzeko. Lehenengo gauza, aizue, irakurtzen hasten gara besterik gabe, ezta? Lehenengo eta behin irakurri baino lehenagoko estrategiei ekingo diegu. Zeintzuk dira? Adibidez, marrazkia ikustea, eman begirada bat. Izenburua, lehenengo esaldia eta azkenengoa ikustea, testuaren egitura, ea hitz baten bat ikusten dugun ez duguna ulertzen, hasieratik, gainetik ikusita, kasu honetan hitz batzuk jarrita daude, baina nire ustez, garrantzitsuena izenburuan dago. Pikondoa zer den espaldin badakigu, oso zaila izango da ulertzea, baina marrazkiak agian esango digu, etxeko pikondoa. Ze izango da pikondoa? Bai, ez da? Zuhaitz bat. Gero ere beste batzuk daude. Honekin batera, espektatibaren bat izango duzu, ez da? Zertarako irakurtzen dut testu hau? Ondo pasatzeko, hemen gauza batzuk dauderako. Edo agian zeozer ikasiko dudalako, ez da? Horrekin batera zeozer gehiago, agian espektatibak. Pentsatu alduzue, horrela ikusita etxeko pikondoa eta neska hau, ez dakit, imaginatzea protagonistak pikondoan etxetxo bat ere egingo du? Eta horregatik da etxeko pikondoa barruan dagoen etxea? Adibidez, eta gero ja espektatiba hori egingo dugu. Beraz, nire gaurko proposamena beste irakurketa mota bat egitea da. Irakurketa kooperatiboa. Launaka baldin bazaudete gelan, bakoitzak zati bat irakurriko du, adibidez lehenak hau, bigarrenak hau, hirugarrenak hau, laugarrenak hau, eta bakoitzak ere irakurri bitartean, besteak adi-adi egongo dira. Hori lehenengo txandan. Hauze ja irakurri bitartean, ezta? Baina bigarren txandan, bakoitzak berea irakurriko du, eta hurrengoa hasi baino lehen, laburpen txikitxo bat egingo du. Orduan horrela hasiko naiz ni, bai, eta lagunduko dizue. Lehenengoak irakurriko duena eta besteak adi egongo dira. Etxeko pikondoa. Herritik kanpo dago bizigaren etxea. Etxe txiki, teila gorria. Odeiak bezain zuria. Lurra bezain arrea. Aititak bere eskuekin eraikia. Izan ere, aititarentzat ez omen zegoen gauza ederragorik zuhaitz baten abaroan dagoen etxea baino. Eta alase, pikondoaren ondean jaso zuen bere sendiarentzat izango zen etxaldea, pikuenea. Aititari 5 urte eraman zizkion bere egun eta gauekin, etxea eraikitzeak. Neure eskuekin altzatu dut, esaten omen zuen harro. Zuhaitzaren adarretara igotzen zen aztzen aldietan. Eskutada bat piku ahoratu eta berriz lanari ekiteko prest. Aititarentzat ez zegoen paradisu hoberik zelai aldapatzu hura baino. Amama ere han izaten zuen zain, adarren itzalpean eserita, kakorratz lanetan edo etxeko arropa josten. Denbora gutxi barru erdituko zen beraien bigarren semeaz. Bitartean, seme nagusiak 6 urteko mutiko koskorrak, obra hondakinak garraiatzen laguntzen zion aititari. Orduan, lehenak bere hitzez esango du. Beraien etxea kanpoan dago, ez da, azteko, kontatzen du nola egin zuten, eta etxe ondoan pikondo bat zegoela. Horregatik pikuenea izena jarri ziela, hemen da informazioa. Gero ere, aitita eta amonaren historioak, aititek nola bere hitzekin egiten zuen, amamarekin batera. Eta hori, lehenengo pertsonan gutxi gora bera kontatuko du. Gero, laburpen kooperatiboa egingo dugunean, agian hemendik bat edo bi esaldi egingo ditugu. Bazen behin, edo azteko edo lehen. Orain bigarren pertsonarentzat. Etxeari azken teia jarri zion egunean, ordua iritsi zaion piku heldua bezala, teiatutik jaizu zen aitita. Eta bakarrik utzi zuen amama. Nire aita Martinekin eta gau horretan bertan jaioko zen Osaba Lukasekin. Kolpe latza izan zen amamarentzat, aititaren eriotza. 18 urte bete aurretik erditu zen aitaz eta herriko txutxu-mutxu amen omen
Eta esamesa guztiei izkin eginez, beste 6 urte eman zituen aitita Martinekin maitemindurik. Eta azkenean, etxe bat izango zutenean, bigarren semean bidean zetorrenean, dena zoriona eta poza baino etzenean, bere ametsak teiatutik erori ziren, aititaren erorikoarekin baten. Bere begiekin ikusi zuen nola erortzen zen aitita. Azken teia jarri, buelta erdi emon, amamari irribarre egin eta laprast, lepo ezurra lurraren kontra. Orduan orain, bigarren pertsonak bere hitzez kontatuko du, nola gertatu zen istripu hori ezta etxean, aitite nola erori zen, eta bere hilketa, gero ere kontatzen du Osaba Lukasekin eta Martin, ezta Martin eta Osaba familiakoak, etxe horretan jaiotakoak eta bizitakoak, ezta gutxi gona bera. Hor gero laburpen kooperatiboa jartzea, gero edo geroseago, ezta, edo urteen poderioz, urteak pasata, ezta? Hirugarren pertsona. Harri gogoratzen, ezta? Hirugarren pertsonak irakurriko du, eta besteak adi egongo dira bitartean. Berari ere laguntzen, zeu zer ez badu ondezaten, edo zalantzaren bat baldin badago, beraien artean galdetzeko. Harri malapartatuarekin, buruan jo ez balu. Amamari, munduaren pisu guztia erori zitzaion, era. Zabelaldeari bi eskuekin oratu eta altxatzeko aldaginak egin zituen, baina ezin zutit. Haize bafada indartsu bat izan zen orduan. Pikonduaren adar luzeena, aitita zegoen lekuraino, arribatu zen. Adarraren bultzadak, amamaren ondora arrimatu zuen aitita, eta aurjario berria kurunkatzen den bezala, bere altxoan utzi. Han geratu ziren biak, aitita eta mama pikondopean. Elkarri laztan eta txera, laguntzan noiz etorriko zain. Amama, Martin semea bidali zuen herriko medikuaren bila arineketan, eta deiadar zoroan. Zendagilea eta semea, bueltar etorri zinenerako berandu zen. Zenarra bere besoetan zeukan baina, begibiak zabal-zabalik edukiarren, haren bihotzak eta birike kantatzeari utzia zeoten ordurako. Gaualdean, aur minetan hasi zenean, aldiz, ez zuen seme laguntza eske bidali. Izilik eta pauso laburrez joan zen pikondora, eta han erditu zen Osaba Lukasez, aitita hil zen lur eze beraren gainean. Orduan orain hirugarrenak kontatuko du ezta, adarraren kontuboan nola apurtu zen, amamari gertatzakoa, eta nola Osaba Lukas, ezta? Jaio zen, ezta? Beste pasarte bat. Eta ia bukatzeko laugarren pertsona kontatuko du. Gogoratu, ni orain nolabait esateko lehenengo aldiz irakurtzen nahi naizela, baina haiek ja bigarren aldiz irakurtzen ari dira. Orduan, aitita Martinen begi berberak omen zeuzkan. Piku berde urtsu bibezarakoak. 5 urte zituenean, igo zen Osaba Lukas estreinakoz pikondora. Lukas, jaitzi zaitez pikondotik. Ezetz Lukasek, igo zedila nahi zuena. Eta ordutik, bere bizitzako denbora gehiena, pikondoaren adar batean eman du Osabak. Zu ez zaitez pikondora igo, Martina. Agindu zidan aitak, ez dizut beste debekurik jarriko etxe honetan. Baina egidazu kasu favorez, hori ez da zuretzako lekua. Eneukan bestelako debekurik, ez da bete beharrik ere. 5 bizi ginen pikuenean, amama, aita, ama, Osaba Lukas eta Neroni. Pozik bizi ginen, gerra astear zelako zurrumruen ez balitz. Ordan hemen azkenak kontatuko du nola protagonista esaten ari den, berari ere bere aitak esan ziola ez igotzeko, baina gogoratzean nola aita ere igo zela, bere aitita monena, nortzuk bizi diren hor, eta gero informazio gehiago dago, fijatzen bazarete, hasieran eta amaieran kontatzen du noiz gertatzen den hau, zein garaitan, nortzuk bizi diren, eta ja hemen umeekin bitartean agian dena ezin dute jakin, baina ideia nagusiak atera ditzakete, trukoa izan daiteke paragrafo ideia baten bat ateratzea, zer gehiago, haiei pista batzuk ematea, familia bada aitite amoma, Osaba, aita, gero protagonista, ezta,
Lukas ezta, Lukas protagonista izan daiteke eta nola Lukasi esaten dion hori. Gauza horiek, eta umeekin komentatzea ea beraien espektatibak bete diren, haiek pentsatutakoa bete den. Orduan orain laburpen kooperatiboa egiteko txanda da. Bi aukera proposatuko dizkizuet, edo folio bilakaria, edo arkatzak erdira. Folio bilakaria izango da, umeek taldeka folio bat erdian eukita, denon artean laburpena egitea. Txandaka, haien artean laguntzen, eta denok idazten. Proposamena egin da, batek esatea. Hasteko, Aititek kontatzen du nola egin zuen etxea, eta batek. Agian hobeto hasteko jarri beharrean esatea bazen behin, eta poliki-poliki guztia. Ados egonda, lehenak, lehenengo esaldia esango du. Gero ja beste batek beste esaldi bat. Eta horrela, denek elkarri entzun diotenez, eta bakoitzak zer esan duenez eta bere hitzez azaldu, oso erabilgarria izango da. Zelan ikusten duzue? Beraz, talde kooperatibo bakoitzean, umeek papera, folio bilakaria dinamikarekin txuriz daukate, eta batek arkatza hartuta, lehenengo esaldia idazteko prest dago, baina idatzi baino lehen konforme jarri behar dira denon artean. Eta hau izan daiteke haiek sortutako adibide bat. Imaginatu haiek hasten direla esaten. Aitak eta amak etxea eraiki dute herrian. Eta bat hasten da, baina pasen behin jarriko dugu, hasteko, Aititek etxe bat erekitzen dute. Bestate ez, Aitite, aitona amonak, eta poliki-poliki denen artean adosten dute, eta ja adostean, idazten duenak idatziko du. Adibidez, hau izan daiteke, agian gilegi da, agian koman arte idazten dute, gero adosten dute horrengoa, eta poliki-poliki denen artean, hau osatzen dute. Folio bilakaria dinamikarekin, denen artean folio berean idazten ari dira, baina arkatzak erdira dinamikarekin horrela gertatzen. Agian laburpen hau konplexu egia iruditzen zaizue, agian horrela simpleagoa da, haiek haien hitzez, agian hori idazten ari dira. Ideia horiek hemendik ateratzen ari dira, ezta, komentatu duguna, koloreka dagoena, eta hori da haiek sortzen dutena. Folio bilakaria dinamikarekin ikaskuntza kooperatiboa, irakurketa kooperatiboa. Ze iruditzen zaizue? Erabilgarri iruditu zaizue? Gogoratu hauze, irakurri ondorengo estrategiak direla, nola egiten duten. Baina irakurri ondorengo estrategia gehiago ere daude. Haiek amaiera asmatzea, ea baten batek pikondo bat duen, ea haiek Aitite amonetuten eta etxe bat, edo herrian etxe bat eta komentatzea. Horrela irakurketari mami guztia aterako diote. Ze moduz, erabilgarri egin zaizue? Hori espero dut. Zalantzaren bat eukitzekotan galdetu eta bideoaren deskribapenean estrategia desberdina jarriko ditu. Beste bat arte.